Vale. Bueno, esan izena eta apellidu... Julián Iturriaga. Zu berei behitxu kamari. Bai. Julián Iturriaga hori zeu izazuna ba. Julián Iturriaga, Plazatorre. Bai, Plazatorre. Izan zeuko. Plazatorre. Berton jaixue, Plazatorren gau, oso momentu honetan. Berton jaixue, eta malutu arte, berton bizitzen dakile. Bueno, gu bentzune du, jutana ez dakiu. Jutakiune da, ikusteitxu gu bertxun, proban, itzein, zaldixiaz, enak orta, zudar pixiaz, baina bastaltzan hastxiku banan, badakitzena bastaltzako zera kontra. Orduan bizkate, zeuk etxine zaldixi manduuk jozuk. Ba, mandue. Behirik ez, idirik ez. Ez. Orduan mandua zeindeko proba batzuk, akortatzen nuen zerak. Ba, bastaltzak manduan kontra egin zen jokobi. Eta beste bat, amotoko mokon kontra, manduaz. Zuek manduaz, carretero, hori gozinen? Nau, txikitin de Maxiel. Beti etxeko manduaz? Ba, beti etxekoaz. Ero, itzein, gertiran zinen lehenengo, ala itzein? Ez, gertira lehenengo. Permitxuetara, ala desapitxu egiten txeztun, ala permitxu? Bai, desapitxu belau edo bostu egin dugaz. Ba, permitxuta hau inoz. Ba, zera, txopitxeaz batera horre, amuton da hiltxeko zara zuten? Bai. Motora permitxuta guinenin, bagero lehenengo bostak atza bardo hitz eginen, da han behizen dara txopitxeaz donekin. Lehenengo bosten barron, hauztin, txopitxe eta zuzartu zuen. Bai. Zera, beti zertu badakit. Eta mototik gutxu behar nuen ziren beste probatzen, Bonitxu harren boai, txetxe harren boai. Eta bertxune, Carlota Espainia jokatu zanien, Han be jokatu nahan. Orduan plazautik. Bai. Ero hortik izen du salto hiri probetara? Batera zamar danak. Gizon proban gabizen hartin, bai hiri proba hor joko behien duzen da ba. Hiri proban, badakit hori joko hori espliko. Gu ginen torremutxeko idixekin. Nitxe txikitin. Jokatu gontzen Andoneko behixei. Andoneko behi bat azan patxine eta bestia errotakoa. Barekin egin karteru, torrek eta patxik. Txiandonek, bertxuk harri ondixaz. Zibet, hauzen, badakit. Ba, behixek idoa ziren. Eta gero bertan egunin atza barretu jokatu gendu handik sortziuna edo, beste harri txikixe bat jokatzeko. Nitxe txikitin idixekin, behixekin torre zaharra, burgo zaharra eta patxi juteko. Lehenko pixo librin, da biharna bai? Biharna pixo librin. Lehenko behixek idoa ziren, da biharnak hau idixekin. Ero itzein hartadi alde ala gaurtik itxezen duzu. Hartadi alde diul behino egingo nahi, baina ez beste batzukin aurtik hiltzen zen inoz. Andra maixiaz da zuk zindu? Ez. Nik hemen etxe barri nintzen itzen bat edo bitxe, onge torruntxik idixekin geixen hortxe gero premista gute zinde bat, gute zinien. Premista gute zinare? Ba. Probintxu gainera Mation txikitinen etxekuak? Txikitinen etxekuak. Bestek, gero zu gehamene pastorretik, guztien... Markina kala, gero. Baina, gana duela zen? Orduntxe lagan zen ise danei. Gero orduan eskondo initzen da ba... Berretxune, zuke honan probak eta aparte, desapixu eta aparte, jaizten da parte hartu segule, holan... Ez berretxun hortxe baten hori desan ezin joan otaboz urte hurren inantxe. Hori bai, neko joa, borra hori badut nahi guztia. Han zelan zan? Ni Iru kotiaz, guztarra zen iru... Ez, nik egin nahan Roberto nahi dizar, guztarre bakarrien. Iru kotien egin nahan nien, zara Agustinen homenagien. Hori bai, bizna bat hartu? Biztan, Agustinen nindin bohetxe. Eta Aspirian homenaldi zen da... Ez, hortan entzen zen. Beste golan ez egut deporte, rudaline, parte hartu zuestan sokatiran edo... Ba, sokatiran lehenengo, hasi ginen nien ba Markineko ekipuen. Lehenengo sokatiri, hemen sortu zanin ba lehenengo ekipu ginen, inglesen kontra. Eta... Gero ba la ontzen horrei baina... Horrez nahi kontra. Ba...
Ba, pues. Guk markinen egin du lehenengo tiradi, jorrengo domekan bitxorixen. Inglesak etortzen handik arzile kampion de Europa, eta ba, ametik joinen motrikut markine. Da, mando, itxetu, bastauza, mandoan kontra jobie? Ba, lehen ezaziola pentot, zozer, on karteroik dezta itxetu baina, Han zin, hiru kartero zetzen bau? ba, irugez, lehenengo joku irugez. Zeinarek iruan aixak. Gaztelu, Luis de Teoro. Ba, Nietzsche lehoia. Da zuek... Biik lehenengo jokatu bendun, da galdu egin guk. Da, gero biharna jokatu bendun, arek Gaztelut Teoro, da Josemari Calvo. Da gu, Nietzsche Maxiel da txikitin. Lehenengo 1001 kilora arte arrese kargauta eta biharna beratziren arte kargauta. Lehenengo galdut eta biharna irabazi. Orduan batin kartero biez da biharnin iruez. Iruez. Are beti iruez. Ba, beste egiz, oso gehitxu nioz edo... Besteko, beste zer zanik. Ba, eskerrik asko. Ba.